Eta bukatzeko kultura albistea, Eusko Jaurlaritzak Donostia 2016-ri eman behar dion diru laguntza zeharo murriztuko da. Protesta egiteko Abanguardiako ikusentzunezko lan bat plazaratu dute. Ba, oso interesgarria. Ba, bai. Izan ere, zuzenean sartu da aldarrikapen bideo txarrenen top bostean! Bosgarren postuan eta jaisten berandu egiren denboraldi berria iragartzeko lip-dup saiakera ustela. Nolako gauzak egin behar diren soldata etxera eramateko unai. Bai! Ingo dugu zerbait berritzaile Euskal Herrian sekula ikusi ez dena. Adibidez? Laugarren postuan Durangoko independentziaren aldeko lipdu ba! Hau ere ez zen izan antzaren gauerdiko estula! Hirugarren EITB New Style! Baina hau aldarrikapen bada? Eta beren aldeko zerbait egitea beti sartzen da ezinezko aldarrikapenen eremua. Bai! Orain arteko liderra bigarren postura erori da Garoñako zentral nuklearreko langileen rapa. Bideo erradioaktiboa inondik ere! Hablamos de Garoña, la central nuclear. Trabajamos con esmero y me la quieres cerrar. Que si es mala y contamina, que si es cara improductiva, que no mola, radiactiva. Oye, tío, tú alucinas. No les valen las personas que aquí tienen su trabajo, que mantienen mi familia si no han hecho nada malo. Garoña es segura, no se tiene que cerrar. Si se hace esto, pura vaya que eta honen bestez, hain luzaroan itxaron duzuen momentua Touching the sky, into the top, flying among the clouds. Berezi eta garrantzitsu Donostia 2016-ren murrizketa salatzeko gaztetillak egindako gauza. Yeah! A todos invitamos a cantar también. Oh, oh, oh. Ez esan, oraindik ez duzula interneten berandu saioa ikusi. Asteartero argia.comen.